Atxaldeon, Oibarko pilotalekutik, gaur Udara CaixaBankeko beste jardunaldi bat jokoan, festa giroan, hemen jaietan dabiltze. Arraro egiten da, estelen buruzuri baten bestela pilota partiduk izatea, eta hemen bai, jai giroan dabiltze, giro eharra dago, eta ea pilota partidu on bat ikusteko aukera daukeun, pilotarik azkeneko beroketa lan eta momentu hontan, eta gaur aurrez aurre, Maili Barrokal, Amaia Arrastia, eta kontrario Andrea Aldaregia eta Naroa Agirre. Partidu asko bata besten atzetik, Amaia bera leitzetik barkatzu betatik, jokatzetik datorre plazaz plaza txapelketa, Mailik, atxeden aldi txiki bat izan du, eta freskotasun hori eraki horra izan leike, eta Andrea eta Naroantzat hirugarren partidu erreskan Udara CaixaBankontan, eta azken bi partidutan gerra haundi ematea lortu du, baina puntuik ez, eta gauza etuko di beraien lehen puntu hori lortzen. Gaur hemen nerekin, komentario lanetan, Leire Galeano, kaixo Leire, atxaldeon. Atxaldeon. Zer moduz? Ondo. Guk goizen zubietan ginun plazaz plazako txapelketako partidue. Partidu ona atea zaio, eta gustora ez, atxaldeko partidue ikustea. Bai, hori da, goizian partidua ikidu, baina nahiko ondo junda, eta puntua lortzia lortu du, eta ontsa berre ze partidu irtetzen den. Zuek CaixaBank txapelketari hasiera emana diozue, bi partidure jokatuta dituzue, bat okerrez banau Nataletan kontrakoa, eta gero gure kontrare haituzkineten agoitzen, osongi hasiera bikain eman da ez, bi jokatuta bi irabazita, orduan, zuek txapelketa bintzat oso hasiera hona mantzin joan. Bai, hori da, ziko esan duzin bezala nahiko ondo hasi ginen, lehenengo asteburu batenan bi partidek egin dutzen, eta bisoak ondo juntzian, gogorrak izan zian bi partidak, baina lortu genioan irabaztia, eta bingoz ondo hasi ba, bi punto badozku, eta urrengo partidak ondo juten dian baitza. Bai, aipatzen ibiliga ez, garrantzitsua dela hemen CaixaBankeko txapelketa honetan puntu pilatzea zezkenen, lehenengo bi bakarrik sailkatzen die final hortara, eta orduan, puntuk inoiz baino premia gehiago dago lortzeko. Bai, nahiz da bi puntukune ondi zingala zeitzu, eta punto gehiago lortzeko aukeria daukun. Hemen lehen sakerako prest, bikote gorrie, aukeratu due euren pelotan ikuste, beroketa lanetan nahiko argi izan duela ze pilota atera nahi zuen, Maili normalen pilota bizi atera zalea da, sakekin mina hundie ikendulako, eta ikusiko du ez, Naroa zemuz moldatzen den gaurkoan errestoan. Prest Maili, motza sakea, Naroak bikain eraman, Mailik atzea, Naroa hor pilotak tira indio, bipareta, eta hor ez usten harrapatu do Andrea ez, hor ezkerrea abiatuta zen, eta hankak gelditu zaizkiotan ikuste, ongi engainatu dula kasu honetan. Bai, nik uste dut hori inbize bala, han zabalian zegoen goekua eta ondo indago. Bat eta huts, bikote gorri aurretik. Naroak eraman, Mailik atzea, Naroak bildu, Naroak eskatu, oso zabaletik eraman, Maili berri zehatzea, gerri jota, Naroa bikain ezkerrez, erdiko pilota, eraman Naroak, Andrea sartuko da, ezker pareta bilatuz, Amaia lehenengo pilotaka da, arro, lau kuadro dira, Naroak ere arro, ezkerretik ezkerra nahi zuen jo pixka zabaleratu da, Amaia bikain, gerri jota, Naroak bildu, eraman Naroak, Maili ezkerrez, zabalea, barrun izanen da, ez, epaiek txartzat eman du, hemendik zalantzazkoa zen, hor ezker
azkeneko hortan hemendik hobe ikusten zen, ezagite hor errepikaperen ikusteko zalantzazkoa, ez? Bueno, epaia bertan zeon eta epaiek esan nona ikasen beharko diu. Nik egiz esan ez dakitzi izan den. Bai, hemendik perspektiba ontatik igual barrun ematen zu, baina egia da epaiek zalantzaik ez zola egin, ez? Orduan, bueno, banakoa momentu ontan markagailun, pelotare aldatu duela ustet, eta, bueno, ea guain Andreak saketik asmatzen duen. Ezker pareten sartuko den pilota, Maia bikain atera, Aroa, ezkerran bile, Maia bikain sartu, Aroa bildu, sostan bile, Maik ezin. Bai, ikusten da hasiera hontan ez, unotan Naroa eskuinekin asko sufritzen nahi da, hor pelota bat sartu zitzion eta minbera dauke esku hori, eta bueno, badaki modu hortara jokatzen, asko askatu gabe, bueno, pilota biltzen, txostan bile, eta bueno, olare batzutan, bueno, nasiten da ez, naiz eta ez golpe argirik askatu behintzat, bueno, nasteko balio do. Bai, naiz eta askotan indarbarik tajo mehikua izeten da, eta tantontan be ikusi da hori. Ikusko du partidu aurrera joan ala nola eusten dionez, egia da atzore partidu erdi arte norbait utzi ziola, gero desente minberatu zitziola, eta gero nabaritzen zela ez, ezin ziola behar bezala sartu. Zaila izeten da, eskuko minakin eta partido on bat itxia, partido luzia balin bada bat ez be, eta berre ondo aguantatzen da ben gaurkoan. Bai, Andrea guaine adibidez ez, horreaino atera den hortan hori geixotan inbarko luke horregatik ez, bestela Naroak asko sufritzen dulako hor eskuineko esku horrekin. Bai, laguntza pixkate aurrelarixan aldetik be, atzelarixak eskuko minaukanean eskertzen dau. Bai. Oso luze jokatzen guain Mai, Andreak eraman, beste pilotaka da oso luze bat, eta hor buruz gain ez. Da Mai bera, pilota oso luze, ibiltzen du pilotari edela, orduan igual, bueno, Andrea kasu ondan hor dejadari itxoin beharren bat zaxoi hartzea badaukela, ez? Lauter dingurun zaindu eta gero, bueno, dejada gotatzen maiz saiatu, ez? Zulo hori betetzen, baina egia da Mai normalen oso pilotari luzea dela eta min egiten dula esku, freskoa daukelako. Bai, hori da, Maik askotan asko botatzen dago atzea, eta orduan nik uste dut Naroa asko sufritzia tokako jakola, eta berro Andreak pixkat laguntzia daukan, eta ez da errexe izango ez da asko laguntzia, asko luzatzen badu. Baina, bueno, zela doiaren. 3 eta 2, bikote gorri aurretik. Atza Maik, lauter dingurutik, Naroak eraman. Dejada, Andreak jaso, barrun izanen da bai. Moztu Maik, Naroak jaso. Maia, osongi, luze. 5 kuadro ingurutik, Naroak ongi eraman. Maik ezker pareta bilatuz, Naroak jaso. Bildu pelota, Maiari ezker paretan sartuko zaio, bikain atera, Andrea sartuko da laguntzea, ezker paretan bikain sartuz, Mai ere bai 4 kuadrotik, Naroa geixo askatu hor ezker paretan bikain sartuta, Andreak ukizake aukerako pilota, bi pareta, Mai ikusi, ezker paretan ongi bildu, Naroak jaso, Maik atzea, Naroak eraman, Zabalea, Andreak jaso, atzea gerri jota, Naroak eraman, Mai beste aukera bat, atzea, Naroak gora, Maia, arro, lauter dingurtik, Naroak ezkerrez, bikai luzatu,
Andrea aterako da pixka launtzea. Pilota etxi. Maie bixi-bixi. Naroak eraman. Naroak zabalea. Maik zabaletik zabalea bikaine. Saiatu dietan tontan ez, defentsa lanen bikote urdine osongi, pilota guztik eramate, baina Maili osongi ikusi dut zabalen luze jota mine intzezakela eta tanto bikaine Mailin eskutik. Bai, tanto luzia izen da, eta Mailik oso ondo dukatu dugu. Bai, nik uste hasiera honetan Mailei dela agintzen ez, azkenen abiadura handi ematen dio pilotari, eta atzetik Naroak nahi bezala ez badio kentzen, pilota asko hartuko ditu horra aurren, eta bukatzen asmatzen badu zaila izango da bikote honei aurreikia. Bai, eta horrek nik uste imidabena hori dela, ez ondo atzeratzen baldin badabil, hor tanton batzuk erresu baldin baduzkaitzeko, horrek aprobetxau eta aber asmatzen da ben horretan. Naroak ezkerrezko hain luze-luze, Maili zabaletik bildu. Andreak luze. Ongi sartu ezkerparetan, Amaiak atera. Andreak zabalea ongi, Mailik ezin, ongi. Horre Andreak oso ongi ez, nik uste Mailik ez zula espero ezkerrea gehiago behi dezuela ezkerren moztuko otezun, eta zabalea indako jokaldie ona Andrean eskutik. Bai, ondo indago horre nik uste eta arriesga behin bize gala, eta ontxe ondo irten jako, eta ondo, inda. Bai, ikusita Naroak eskuin hori justu xamar daukela, azkenen Andreak arriesgatu barra dauke, pixka bere jokue aldatu eta saiatu bere eskutik etortzen tantoik ez, azkenen atzetik Naroak alden guztia utxiko dio, baino gaur egia da Andrea saiatu beharko dola errematen asmatze. Bai, eta askotan naizta arriesgo eta tanto izan urrengo tantuan, urrengo pelotakadan tanto itxeko aukera asko joten dira, eta horre aldau aprobetxau. Mailik ongi hor zabala bixi-bixi, atzean, Naroa, airez, utxo, hor sotamanoz pelota zaiera mando. Andreak ireki, Mailik ongi bildu, Naroak ongi atzeatu, Maia, bizi-bizi, bost kuadoren gurutik, Naroak ezkerrez eraman, Mailik ongi etxi, Andreak eraman, beste pilotaka daun bat, bikain Naroa ezkerrez, Amaia bitxi da bilki hemen ematen dion bakoitzen boster sei ingururare botatzen du pilota. Isilpeko lana da, baina azkenen kirrikitarraka lan asko eta beharture aurkarik asko. Naroak eraman, eta hor Maili irion zaio txapara. Azkenen guriri gertatu zitzun berain kontra ez, ematen du defentsa lanen dabiltzela, baina beti bat gehiago jotzea behartzen du bikote urdinek, eta hortan zuloak ongi bilatzeare behartzen zaio ez, eta hortan bikote gorra osatzen du Andreak eta Naroak. Bai. Launa markagailun, Andrea sakera. Amaiak eraman. Naroak ezkerrez sartu da, baina azpiko posturen beharren goiko posturen irikitzea joan da, tantoa amaitze aldea, baina zai ezen ez oso hankak ia lauko adoran zeuzken eta oso atzetik indako jokaldie. Sakea, Naroi gainetor zaio baino giraman. Mailik atza berriz, Naroa ezkerrez. Beste aukerako pilota. Ongi hemen 6 kuadro arte, Naroak jaso alture eman da. Andrea atako da laguntzea. Ongi ezkerparetan sartuz. Beste pilotaka da luze bat. Naroak bikain bildu. Andrea. Maiak atzea ezkerrez. Naroak pixkat hor ezkerpareta gaixio gina izun, baina etzaio nahi bezalatera. Arro. Maiak atzea.
jaso. Andrea berriz hemen lauter dingurura. Zabalea Maili osongi, Andrea hor abiatu da, baina hankak nik uste pauso bat gehiago falta zula ez, normalen zabaleago botatzen da beste hanka pauso bat, nahiko hor gelditu da eta pilotak abiadura bat zeuken eta ezin izan du eraman. Bai, eta beste tanto luze bat ikusi du eta Mailik ondo zabaldu dau, eta bueno, naizta Andrea jaugan ez da jasotzeko iku. Bai, nagusitzen nahi da ez, eta orduan, Andrea gehiago defensa lanetan ikusteu, eta gero lauea atatzen den ontan kosta iten zaiore kentzea ez, eta Mailik aukerako pilota asko hartzen nahi da gaurkoa. Naroak eraman. Arro. Maia. Zota Manauz Andreak eraman. Ezkerparetan sartuko zaio Maiari, ongi atera. Naroa saiatu da horra askatzen. Ezkerrez jaso. Berriz eraman. Ipareta bikaine, hau bai ez, neurrin hartu do, eta ikusten da hemen gaina lurreneko bizi daukela, lehen hori beroketan fijatu nez eta biparetak eta asko ateratzen diet zabalea, eta ez baza hasieratik abitzen edo ez igarritzen jokaldiri zaile da pilotoik eramatea. Bai, Mailik horre zulua ondo ikusi dau eta mina ondo xoen dau. Zazpi eta lau bikote gorri aurretik. Mailik atzera, Aroak jaso, Oleaz Maili, asmatu, Andreak aukerako pilota moztu, ongi Amaia gaina kontra erasoan deja dainez, Andreak jaso, atzean Aroak eskatu, baina horreia pasatako pilota izan da. Hor Amaiak ez, berak sortu do nik uste aukera, hor kontra erasoan deja politia indo eta hor asko behartu do Andrea. Bai, gero Mailik naizegan altzeganin da asmatu dugu. Bai, hor Amaia askotan ikusteu, aurrealdea joaten denen jokaldi intzalea da, ongi jendo gaina efektukin deja da hori. Eta, goengoan behartu do, eta gero esan duzuna ez, Mailik zulo handie bukatzeko. Oso sake ona hemen 6 kuadro inguru hontan, eta nik uste bai, Luis Amarronez, atxeden aldie eskatuko tezun bikote urdinek ez, pixkat behintzat taktikoki gelditzen saiatzeko ez, guain egia da launa berdin dute ondu diela markagailun, baina guain alde indioa bostan du geixo erreskan egin da, eta bikote urdine behintzat pixkat elkarrekin hitzein da egoerari buelta ematen saiatzeko. Bikote gorri sendo, azkenen beraien ongiten, nahiko pilota hartzen nahi da Maili nahi eran jokatzeko eta defentsa lanen bakarrik bikote urdine bazaile da, ez partidue aurrea ateatzea. Bai, azkenengo bostantotan nik uste bikote gorrisa nagusitzu dela eta nahiko komodo da behiola. Ikusiko du ez, Andrea saiatu beharko du ez, eukiditu hortan topare bat atzea etortzen zena, gero arrisgature bai eta zabalen edejadan bat, nik uste bide hortatik joan barko lukela ez, bestela bikote gorrik errez eramango do partidue aurrera, naroan esku horrekin oso aurren hartzen dulako Mailik behintzat pilota eta Mailiri hor aurren uzten bazaio ez dolako barkatzen. Bai, Rontxo Andreak aurrian geixo sartzeko aukeria daukan eta horrekin asmaltan ikustete min geixo balko da belain. Maili sakera.
sake ona ezkerparetan bikain sartuta, ongi naroa, sake zaie zen, eta ongi eramando, Luze Maili, Andreak bikain hor ezkerpareten sartuz, eta Amaiak, ora, goiko txapara. Hori da, ez? Komentatzen eginen aukera balin badauke, Andrea saiatu barra dauke mineiten, luze, motz, berak atera barra dauke joku hori, eta gaur bere esku, alden behintzat bere eskuengo da, ez? Partiduri eutxi eta aukerak izatea. Andrea sakera, luze, ezkerparetan sartuz, Amaiak jaso, Andrea jokoan, berriz ezkerparetara, Amaia bikain, Naroak arro-arro, Amaiak arro, Naroak zabalea, Mailik ezkerpareta joz, Naroak eraman, Mailik gerri-gerrin jota, eta hori zai ezen ez horre oso aurrentzeo Naroa, eta abiadura undintze joan pelota da, eta ikusten da hoxe Mailiri aukera ematen badioa sartzeko beste abiadura baten da birkila pilota eta hor gehiago sufritzen duela. Bai, hor pelotia aurretik hartu dau eta indar askokin jo jau, eta Naroak atzetik ezin izen dago izan, zaila zen. Sakera Maili, Naroak ezkerrez, ongi eraman, Maili boleaz, Andrea pixkan motz gelditu zaio, Amaia bikain, Naroak ongi moztu, atze Maili, Naroak 5 kuadro ingurura, Amaiak arro-arro, 6 kuadrora, ongi Naroa, Maili sartuko da jokoan, atze berriz, Naroak eraman, Andrea hemen zabaletik, ongi bildu, Naroak jaso, Amaia, zabalduta pixka pilota, Andrea boleaz, dejada Mailik, eta Andreak ezin hor gaina. Mailin dejada abiadura hundikin izaten da, batzutan, dejada botatzeko klasekoa daude, baina Mailina normalen abiadura hundikin, eta baina ikusi da ez, Andrea joan dela, baina ia gaine etorri zaiola pilota. Bai, Andreak boleakin ez da baina ondo asmau, eta horre Mailik erresa zeukan itxeko eta ondo indau. Ezkerparetan ongi sartu, Naroak eraman, Mailik asko jetxi, Naroak Andreak pilota zai eraman, Mailik gerri-gerrin jota, 6 kuadro ingurutik, ezin Naroak. Horre abiadurak imine iten nahi da, ez? Nahi eran dabilki pilota, aurren hartzen duen hankata jokatzen dut atzeare indartxu dabilki, eta Naroa asko da sufritzen atzealde honetan, ez? Ezin pilotak enduz dabile, eta azkenen burukre lan egiten do, ez? Eta hor pixka pikote urdine guain pixkat itzalita ikusten da. Bai, Mailik aurrian hor asmau dau eta atzea indar askokin dabil botatzen da, gero atzetik hor Naroak saia dauka gero jasotzeko. Luze Mailik, Naroak eraman. Erdira Mailik, Naroak pixka bildu, Amaiak ongi zabalaldea, Andrea sotamanoz, ezkerrez jarriko da Maili, ezkerretik ezkerrea bikain, Naroak jaso, boleaz, ongi Andrea, bixi-bixirikiz, beste aukera bat, berri zabalea, eta hor, dejadan, kontraerasoan dejada ina izan do Mailik, eta txapazpira joan zaio, eta arnaz pixko bat bikote urdinentzat. Bai, eta hor ikusi du, Andreak behin mobidu da bela tantua, eta azkenian lortu dago.
saiatzen nahi da, egia da, bueno, bere ongiten nahi dela, aukera askore garbik ere zitxeuki, eta aukidit honetan ongi dela moitzen pilota, eta bueno, holaxe seitzen du. Hor pixkat ezker pareta bilatuz, maik ongiatzea gerri-gerin jota. Andrea, ongi pilota bikain jetxiz. Atzea pausa eman da. Ongi bixi-bixi. Beste aukera maik. Asko zabaleratuko da, eta tanto hor pilotari asko mandio Andrea jarrita zeon, baina dude indonik ustere hasieran sota manoz sartu edo boteari itxoin. Azkenen boteari itxoin dio, baina, karo, abiadura hortan zaie die pilota ikera mateko. Atera naroak eraman hor da oztan gelditu da sake hona zen ezker paretan sartu dena, baino naroak ezin izan du eraman. Eta hori, saketik zuzenen ez bada, bigarren pilotak adare oso aurren hartzen du normalen mailek eta hola zaie da Bai, eta sake honak da bilitzen. Bai. Eta egixe esan naroak ointxe ez da jaso, baina bestetan sakeak ondo jaso ditu. Bai, gero mailek bauke saketan asko nazten dula batzutan luze, bestetan txostan bile, motze xeo, sake zitala izaten du normalen da. Gaurre, bueno, hai da sake horkin nazten ez eta esan duzun bezala, naroa nahiko ongi moldatu errestoan oain hartu. Ez da erresa izaten sakeak jasotzen. Erdi utxe, Andreak eraman, mailek jaso, Andreak ere zabalen dejada, Andreak jaso, atzea, naroak eman, oso pilota zaie guain Andreak hor zabalen eraman du naia pasatako pilota, hor txos naroai. Bildu naroak. Atzea gerri-gerin jota bikaine seiter dingurutik, mutxo naroak hor ezkerrez. Moztu berriz, naroak ongi eskatu, eraman. Amaia dejada, bueno, meritu urdinek tanto hontan. Sekulako defentsa lan hain behar izan du tanto aurrea teatzeko. Batez Andrea ikusi du hor asko behar izan dula bere gorputzen, naroak ongi eskatu dio pilota, gero hemendik oso zaie emando naroak seiter dingurun mai jarritako pilota hori. Eta bueno, zazpigarrena lortu du eta behintzat lana inaztea lortzen badue, asko izanen da bikote urdinentzat. Bai, tanto politxa izen da. Lucia eta urdinak be defensan oso ondo ibili dira, eta berrentxe zela joten da. Andreak erdirdiko sakea. Amaiak, oso arro, barrun izan da. Naroak ezker pareta bilatuz, mai ezkerrez. Ongiriki, barrun. Ongi bildu naroak. Andrea sartuko da jokoan. Jatxi pilota txostan bile. Bikai maili. Hor gelditu intzaio, naroak eraman. Oso luze. Eta horre zinez, horre pein pilota pasatzen donen zaie da autuei aurretik ez baditen aire sartzekoa, ez da plazatan bezala denbora ematen dizula batzera pausu horiteko normalen pilota lekutan, behin bote egin malin bada oso zaie di pilotaik. Bai, eta oso ondo atzeratu dau. Eta olakotan pelotia bizi juten danean zaila izaten da jasotia. Igi ezker pareta joz, naroak eraman, mai zabalea luze, Andreak jaso, dejada buikaine horre ezkerrakin, txokoan indun dejada oso ona izan da.
aukerako pilota hartzen nahi da, baina egia da, batzutan asmatzen dela errematen gehiago, beste batzuen gutxio, eta gaur Maili erakitasunez ari da jokatzen da asmatzen erremate. Maili sakera, ezkerparetan sartuko da, eta hor Naroak aurretik jotzerak idotzen autu txarra, asko sartzea zegoelako, baino sake zaie zen. Ondo arrimautako sake. Bai. Asmatzen da beltsaketan. Bai, eta mine egiten da horrez, azkenen zuzenen ez badare, bigarren pilotaka da oso aurren gelditzen zaio, eta hor mine egiten da bile. Hor, Maiak asko arrotzen du normalen pilota, egie da alture asko hartzen duen pilotari edela, eta gaur ja bigarrena badaukez, bat goiko txapara joan zaiona, goengoan ere hor goiko sabai hortara, eta tarteka hautsa egiten bat pilatzen badu bikote gorri, hoxe urdineke tanteoan pixkat markagailua itxuratzeko. Bai, asko atzeratzen da normalian, eta ontxe gora junkako, baina bestela hori behatzea jungo zen. Sake ona, asko baztertu dena, Maia bikain atera, Andrea, zabaldu, Maili dejada, txostan bile, Andreak jaso, Zabalea bikain, Maia. Sandu, horre zela konformatzen normalen, aiatuta atzea botatzen normalen, beti saiatzen da errematera jokatzen, eta goaingoan osongi ez, dejadain beharren luze Zabalen, tanto bikaine, Maia. Bai, ondo ikusten da zuluak eta nundain, eta intxebe asmatu dut. Ege dara bikote bezala bikote handie osatzen duela Mailik eta Maiak ez, binakako txapelketan elkarrekin jokatu zuen, ege da final erditan galtzea egokitu zitzioala, baina txapelketa ikaragarri egin zuen, sailkapen faseko partidu guztik irazi zituen, eta bikote bezala funtzio. Sake ona berri zen, Aroak eraman, Oti bolea Maili, Andreak ireki, dejada txokoan, Andreak jaso, Amaia, atzea gere-gerin jota, Aroak eskatuta jaso. Aroa boleaz, ezin, hor boleaz zaie da ez, eskuko mine bali mazo gaina, bolea sartzen zanen konfiantza oso gutxikin sartzen za, beldurrez, azkenen zuk nahi dozo baino buru beste zerbait esaten do, eta hor atzea egiten do ez, eskuperak. Bai, hor burua freno bat izaten da. Zalea Mailik, eta hor bai, bote kaiskarra indo ez, Naro asko zatzea goiarrita zeon, eta botea oso geldik ez, bote horrek parte honeko boteikin, eta 28, sakerrexena zirudina azkenen zaiena Naro antzat. Andreak eraman, zabaldu, txokora, Naroak jaso, atzea berriz bikain. Seietik, Naroak jaso, beste aukera Mailintzat, bile joan da, bertan utzi, Andreak hankata, jaso, moztu, Naroak atzea, hankata etorri zai baino, Amaia osongi, Naroak eraman, Maili txokora, luze, Andreak eraman, beste aukera bat, deja txokoan, Andreak jaso, oso pilota zaie, gerri-gerin jotatzea, asko ibiliko da pilota hori, Naroak, ezin.
bai kosta egiten da ez, behin hemen atzea pilota hori etortzen denen eramatea, karga asko hartzen dulako eta gaine pasatako pilota. Zelako Andreak inalakin ditu defentsalanen, baino gero Maili oso ongi da moitzen pilota eta ezinen, da bikote urdinen. Bai, eta tanto enten bai Naroa eta bai Andrea defensan oso ondo ibili dira, eta gero Maili oso ondo bota da eta ezin izan nahi gehiago egin. Maili ezker pareta joz, Naroak eraman, Mailik bikain iriki, Andreak jaso, deja txokoan, Naroak gaiatu, baino gehiegi zabaldu du. Eta hor, 22. bikote gorrintzat, garaipen erosoa, 22-8 bikote gorrintzat. Eta bueno, puntu politie, aldi beren eta tanteoi ikusitare bai, bueno, horrek ero lagunduko dolako sailkapenen aberaxa delata eta bikote urdinentzat, bueno, da 3. partidu erreskan zeukela, hori seinale txarra zen Aroan eskuntzat, ez, errekuperatzeko denboik ez zaukelako, guain aste bete bai atxeden eukuko dula, urrengo partiduri behide esku hori behintzat errekuperatzen saiatzeko, eta bueno, nik uste asko baldintzatu dula gaur Aroan esku horreba partidu hobexegoa ikusteko. Ba, eskuko minakin saia izaten da partidua jokatzia eta nik uste defensan dabe nahikoen da dela. Bueno, guain protagonista karrapatzen saiatuko ga, abeste sensazio eta ze kontatzen duten, bertan. Zorionak, zuen aldetik oso partidu hona jokatu zue, nik uste dute Amaia zu atzetik hasita, arrakalai gabe, oso seguru, oso sendo, eta aurren defentsan aritu beharren kontraerasoan ikusi zaio eta partidu hona induzula. Bai, hori da, ez uste dute ongi sartu garela partidura eta aldiz haiek gehiago edo ez direla sartu hasieratik partidura eta ja alde hartu dugu hasieratik eta ongi. Bueno, Maili, zuk pilota oso ongi moitu dozo, egie da, Naroan eskuin horrek baldintzatzen zula eta nahiko aurren hartzen zinula pilota eta nahi eran ibilizala gaur. Bai, ni uste gaur pasei unazete partio horre izango zala, nahiz eta Naroa eskutik gaizkegon. Nik uste dute azeran oso ondo sartu gazela partiduan biso, ni pelota bizi mugitzen eban, eta zu esan dozu mugan Naroa igual pelota aurrian oso gertula batzezutan eta gaur bukatzeako orduan oso fini bere naiz. Bueno, zuen lehenengo puntue, bilokatu ituzue, puntua lortu zue, garrantzitsue dare bai tanteoa oso ona izan dela eta guain bizi-bizik txapelketan. Bai, lehenengo partioa irabazten duguna, nik uste dut bikote moduan, binakakoan be batera ibili ginen eta nik uste dut bikote moduan oso ondo moldatzen garela eta nik uste dut bigarren partioa oin maila ona eman dugula, baina jenei merituak kendu Andrea eta Naroai. Oin asteburu honetan 3. partia jokatzen zuten eta nik uste dut eurei meritua esen jakuek kendu. Bueno, zorionak neskak eta aurren arte. Eskerrik asko. Gaur ez da posible izan, Naroa 3. partidu ezen erreskan aurreko bitan ikuste geixio uste eukizula, baina gaur Mailik pilota asko ematen ziola eta esku eola eukita bazai ezela aurreitea. Bai, azkenean esku jakin ezin joia azkeneako, da hori. Gaur ezin dugu, ezin zen dugu. Bueno, Andrea, saiatu za ez, gaur ikusi zaitu laueare ateatzen zinen launtzea, baina
baina baldintzak zaiek ziren pilotaleku ere nahiko bizi ezen eta amaik asmatu do pilota moitze. Sí, desde el primer momento hemos estado incómodas, le daba mucha velocidad y claro, tenía que ir muy atrás y con velocidad pues es difícil atacar, he estado más defendido que atacando y cuando es así es muy difícil hacer tantos. Ellas han jugado perfecto y nosotros pues no ha sido nuestro día. Bueno, neskak, guain atxeden eukiko zuen merezitakoa, eskuk rekuperatzeko denboara eukiko zonaroa, así que lanen seitu beharra daut, aurrengo partidun pentsatu. Bai, hori da, bintzat partida bat irabazte onda puntua lortze du, no? Izan dezun bezala deskantzoak hau. Así que oin hori, masajistara jo, rekuperau eta aurrengoan egurra. Venga, animo bikote! Eskerrik asko. Bueno, Leire, hau da gaur Oibarren eskaini duten partidue, egia pixkat igual penakin gelditu gala ez, naroan esku horre funtzionatuko balu, bikote haundi osatzen dore bikote urdinek, baldintzatu dut, aldi beren bikote gorrek bere indula eta merezita irazi dula. Bai, bikote gorrixak gaur oso ondo ibili da, peniaen aroak gaur eskuko emina zeukala, ze bestela nik uste dute askoz partido bia izango zala, eta, bueno, gaur bikote gorrixak merezitza irabazi dugu. Bueno, hause Oibartik emateko ginuna, oain, Kaixabank txapelketak, plazaz-plaza txapelketak aste bateko atxedenaldi eukiko du, festetako jaialdi batzuk dauzkeu tarte, baina seitun itzuliko ga, así que placer baduzu ordu arte, eta bitarte ongi segi. Arratsalde ona pasa.